Atzalde hon badanoi, urriko oizko udalbatzei hasiera emango dixau, eta gaur erregu galdere eta aiatu aurreko puntuak bost izango dira. Lehenengoa dakau aurreko irailaren 29ko udalbatzaren ohiko osoko bilkurako akta. Bigarrenian udaleko erabaki eta kudeaketaren berri emango dugu. Hirugarrenean, Mutrikuk udaleko langile publiko izateko hautapen prozesuetan bitarteko elektronikoen bidez harremanak izateko bete beharra arautzen duen ordenantza hartuko dugu izpide. Laugarren puntuan, udal langileen ordainsarien igoera hartuko dugu izpide. Sektore publikoaren zerbitzuko langileen ordainsarien arloko neurriak onartzen dituen urriaren 19ko errege lege dekretuaren aplikazioz. Bosgarrenean 2023 urteko Euskaraldia erakunde adierazpena hartuko dugu, eta azkenik esan deten bezala erregu galdera pasatuko da. Beraz, hasiko irailaren 29ko udalbatzako aktakin, zehose oharrik edo zuzenketaik, Inigo, Xabi, beste inokez, beraz, onartuta gelditzen da, akta, eta pasatuko gara bigarren puntua udaleko erabakitako kudeaketak kontuak. Dakau, iraileko alkate bazpenak, zehose oharri galderaik irintza alorrekuak ere 180 225 bitxartekuak, zehose, Inigo, Xabi. Eta dakauz ongizate arlokuak 102-etik 109 zenbakira artekuak, horre erki. Kudeak eta kontuetan, eta maikidia hitza eman aurretikan, nire komentau aurreko hilietan ere izpide euki izan ditugunak, bat danok dakigu, aurreko plenuan ere luze jardun genuen hartaz, udalak jaso zoala referenduna etxeko eskaria, eta komentatu genuen moduan, txosten juridiko baten zain gehatu ginean, eskatu genuen txosten juridiko aurra, eta jaso ere eintzan, eta erantzuna garbixi izan zen, aurretikan pixkate uste genduna berrestea etorri izana, eta ondorixua ala esateu, Mutrikuk udalak ezin izango luke herri galdeketa bat aurrera eraman, bere eskuduntzako estenez babes dikearen obra. 785 legearen 71. artikulua aintzatetxiz. Beraz, udalak ezin duela burutu halako galdeketarik, izango litzake ondorixua. Hala ere, gaixa, dagokion batzordian aurkeztuko da, eta txostenak 3kuan komentatu genduen, baina modu ofizialian udal batzordian ere tratatuko da gaixa, eskuarteko espedienteko txostenak ere aurkeztuko dira, eta irakurriko dira, eta ondoren udalbatza ekarriko da, azaroko udalbatza punto moduan, erantzun bat emateko izan zen eskariei. 3kuan komentatu gendun moduan, aurrera begirakuan ikusiko dugu, gaixak ze bide hartzen doan, eta herri ekimenetik zehose planteatzen den edo estan, eta hor egoera berriren bat edo sortuko balitz, egoera hori aztertzeko berriz ere 3kuan batuko gea eta aztertuko dugu dagokion momentuan. Eta nik uste argi gatu, sakula gu bentsatu da gobernutik anala ikusten dugu, gaixak batetik dikia, dikiarekin zentratzen gehazko, baina dike ondorengo, hau da, barrualde horretan zein golitzaken horrek sortzen duela kezka, eta kezka horri begira ere jarri beharko gehala, iruditzen zaku, eta bide baten beharko degula, hor egon likezen kezkak eta afrontatzeko edo danon artian izketan itxeko.
hori etorrekoa eta denbori hartuko deu horren lanketa etxeko. Hori aipatuta, zuei emango izuetitza. Atzalde ondanoi, nik pare bat aipamen, lengua gaur goizian udako OTA sistema baloratzeko galdeek eta zabaldu deula sare sozialetan, eta busoi bat ere jarri dugu hemen udaletxian behian, idatziz bete nahi doan antzako. Galdeketa hau da herritxarren balorazioa eta iritzia jasotzeko eta hurrengo urteako aparkatze sistema hobetzeko. Dagoaneko 60 lagunek bete dugu eta eskerrik asko jarraitzu betetzen, guretzat oso importantia da danon iritzia jasotzea eta, baina bai eskatu nahiko genduke bakoitzak galdeketa bat betetzeko eta zintzotasunez jokatzeko. Ze jakin badakigu gaur goizian pertsona batek datu demografiko ezberdinak erabiliz bost inkesta bete doala. Horren nola baitz, manipula bengo leuke emaitza orduan, hoxe mesedez, bakoitzak bakarra betetzeko. Galdeketa edo inkesta hau betetzeko azken eguna azaroak segi izango da. Eta bestalde aipatu bakarrik, Zamikoiako bide gurutzia aurreko astean asfaltatu zala, eta oraingo astean margoketa lanakin ja amaitsu dela. Bueno, atzaldeon, garapen ikuspuntutikan, o garapen arlotikan, esan bono kanpaina martxan ipini dela. Azte betian bono danak agurtu diala, bai, eta, bueno, pentsauta dakauna da, kanpaina bukatzeakoan, enkuesta bat etxia herritxarrei, pizka balorazio bat etxeko, otan asuntuan bezala, eta beren ekarpenekin, datorren urtea behira, igual prozeduria hobetzeko. Beste punto bat, nahi esan, Arkugaineko gruaren proiektu eta exekuzio obra martxan doz. Azken finean, Arkugainen nahi dana ipini da lehengo grua berreskuratu, hori dakau pendiente azkenengo urtetan, da baia proiektua eta exekuzioa ere martxan jarri dugu. Kirolai lotuta, esan, larun bat honetan, Mutriuko 19. herrikrosa ospatuko dela. 11etan lehen hezkuntzako ikasleek engoreue krosa 1,2 kilometrokoa, eta 12 laurden gitxiotan, 12-16 urte bitartekoak, 4 kilometro, eta helduaguak, 16 urtetik gorakoak, 10 kilometro krosa engoreue. Ez komentatzeko nahaletekan, Urasamendiko maldakin astazkenian, azaruak 2an hasiko diala lanak. Enpresakoa ja preparatuta daka edana, eta ian bixan goizian, ja zuzenean hasiko dia, desbrose lanak, mendixa paeta garbitzu, eta saria ipintzeko lanetan. Gutxo era pare bat hilabeteko epia aurrek usten dugu, así que dan ondo balima dijoak, gabonak aurretikan bukatutza temateko moruan. Erki, horrek esan da, 3. puntuan sartuko ea, eta 3. puntua Mutrikuko udaleko langile publiko izateko hautapen prozesuetan bitarteko elektronikoen bidez harremanak izateko bete beharra arautzen duen ordenantza ekartzen dugu maionta. Gobernazio batzordian idazkarixak nik esango ditudanak, baino azalpen hobi hauek emanda aurkeztu zuan geisha. Eta hau dator, pixkate estabilizazio prozesua bakizue estatu osuan Europak eskatuta ez da. Estatu guztian burutu behar diala behin-behinekotasun tasak, administrazioko langileen behin-behinekotasun tasak eta jisteko prozesuak burutu biaia, eta prozesu horietan espero izatekoa da eskari asko eta asko egotia. Orduan, administrazio danok gabiltza pixkat prozedura telematikoetan eta elektronikoetan sartzen, eta geure pixkate ordenantza honen bitartez, guaz prozedura horren bidetikan sartzea, ezta. Hontan, elkarlan baten baitxan,
udalok edo udal administrazioak eta foru administrazioak diputazioekin batea, izfe dakabor, zerbitzu telematikoak ematen dituen foru erakundiak diardu prestatzen, hau guztia, eta, pixkate hango bidetik abiatuko geha, ezta. Baina, helburua lehen esan deten moduan, izango litzake kudeaketa batetik errazago izateko eta bestetik efizientiagoa izateko, ezta. Prozesua telematikoki bideratzeko modu bat izateko tresna izango litzateke hau. Hola, handi-handixan esan da bintzat, hori izango litzake. Edozein kasutan honen inguruan geixo jakin nahi izan ezkeo, hor idazkaixa edo komisioan landuko da. Zoze izateko. Bitzeko izaz. Bai. Beraz, ordenantzaren aldetikan, ordenantza onartzeko aldeko bozkak. Beraz, ordenantza onartuta geratzen da eta hurrengo pausu izango litzake Gabon Gipuzkoako aldizkari ofizialian argitaratzea eta ondoren dagokion jendaurreko epia pasauta indarrian sartuko. Laugarren puntuan dakau udal langileen ordainsarien igoera, sektore publikoaren zerbitzuko langileen ordainsarien arloko neurriak onartzen dituen urriaren 19ko aurreko astian, ezta? 18/2022 errege lege dekretuaren 23. artikuluaren aplikazioz. Udal langileen ordainsarien onarpenak eta ematen dira aurrekontuarekin batea, batzuetan atzeo ere bai izatea, baina, eta aurrekontuan momentuan izaten da hori urte hasieran izatea, ezta? Goratzen bagea, mai hontan bertan onartu gendun 2022ko 2% igoera bat, estatuko aurrekontuetan onartutakoa ekartzen dalako gainerako administrazioeta eta udal administrazioeta ere bai. Urte bukaera honetan, errege lege dekretu horren bitartez, onartu da bate terdiko igoera gehigarri bat, beraz, urte hasierakoa 2% izan zena, urte osoan 3% bilakatuko litzakena, eta hori urte harrileako, hau da, urte guztiko atzera eraginkortasunez aplikatzeko izango litzake. Olakotan, aspaldiko urtietan ala izaten da, ezta? Eudelek bisaltzen dugu zirkular bat honen inguruan azalpenak eta emateko, eta beste gabe da, Madrilen onartu den lege horren aplikazioa gauzatzia. Eta gauza gitxi geixo, honen inguruan. Komentatzia, gomendioa, eta, gero nik uste aplikazio zere ala komeni dala, errege lege dekretu honek ematen dugu aukeria 2023ko otsaila arte emateko aukeria patu alizateko, baina iruditzen zaigu garbixo dela urte barruan etxe ordenketa, urtia likidau da fuera, ez? Urte bakoitzekoa bere urtian mantentzia. Horren, kontu hartzailetzako teknika isakin ongea, eta, aleginaak ingoliak ez, ingo da modu ingo da, azaruan ordaintzeko, atzeapen horredanak, eta urtia bintzat agurtengo diruakin amitzeko, datorren urtia garbila atzeko. Nigo, Xabi, erki, beraz, simplifikau ingo dut, udal langileen ordainsarien igoeraren aldeko bozkak,
bosgarren puntuan, dakau 2023 urteko Euskaraldia erakunde adierazpena. Hau ere, udaletxea aiauentzaku goitxikan txako batik edo nundik aiatu zakun, barkamena eskatzian nire utza izan da, niri pasatu ziaten, ondala 10 egun ere bai, zeuei bideratzeko danoi, eta horreukide lotan, horren agailuan, eskretu izuan, eta ezin izan dizuet ez, pasau intzaten, aurrez pasatzia, eta pixka tarruratuta ere baneguan, baina, gero lehetu noan ian da esan noan, ez dut uste honek debateako zaik emango digunik, baina, tokamena bazan eta irukoan ere, baino gehiagotan komentau izan dugu, ez da, mozioak eta beti bezperan da deialdi xekin batea eta jasotzia izaten dela margen gitxiko komunikazioa orduan, hor beti kompromisua azaruan 25 ere, bat hor, urrengo plenoako, eta horrako adibidez, adierazpenak eta aurrez trukatzen baditugu, eta bintzat ekarpenak egin edo adostasunak bilatu, en fin, holako lanketak eta etxeko iruditzen pixka pilak ipini barritxugula, eta biztan danez, lehenengo pila jartzelian neu izan behar nahi neure buruai, Bueno, beraz, irakurringo dut adierazpena, Euskaraldia badakigu azaroaren 18an hasiko dela, eta luzatuko dela abenduaren bidarte, Xabi gaina ikusi zintxudan, lehenian, aurkezpenian, ez da? Eta horrean, nik uste danok ere hor murgilduko gehala, modu batea edo bestea, eta gogorarazteko pixkat Euskaraldiaren helburuak eta zeren bila gabiltzen da, adierazpen hau irakurriko dugu da etxietatik ere entzungo dugu eta herritarranok hortan parte hartzea eta izena ematea gonbidapen bat etxia. Erakunde adierazpena, udalean eta udalerrian Euskaraldiaren 3. edizioa sustatzeko, bultzatzeko. Euskal Herri osoko 100 herritako milaka lagunek parte hartu zuten 2018ko eta 2020ko Euskaraldiaren lehenengo 2 edizioetan, erakunde publikoen zein gizarte eragileen bultzadaz. Mutrikun ere, hainbat herritar izan dira edizio horietan aho bizi eta belarri prest gisa parte hartu dutenak, eta entitate askotan eratu dira ariguneak. Lehenengo eta 2. edizioen balorazio positiboa egintzen, eta une honetan abian dira Euskaraldiaren 3. edizioa antolatzeko lanak. Euskararen alde egotetik, euskaraz gehiago egitera pasatzeko ariketa soziala da Euskaraldia. Hain zuzen ere, hitzez ekiteko garaia du leloa 3. edizio honek. Aurreko 2 edizioetan moduan, herritarron hizkuntza ohituretan eragitea eta euskararen erabilera gehitzea izango da helburu nagusia. 2. edizioan bezala, oraingoan ere entitateek era aktiboan parte hartuko dute ariketan. Hori dela eta entitateetan euskaraz lasai jarduteko ariguneak sortzea izango da entitateon zeregin nagusia. Mutrikun, dagoeneko abian da Euskaraldia taldea, eta halaber, ekimena herriko entitateetan aurkeztuko dutenen sarea ere abian da. Horregatik guztiagatik, honako hau adierazten dugu. Mutrikuko udalbatzak bat egiten du 2022ko azaroaren 18tik abenduaren 2 Euskal Herri osoan zehar bideratuko den Euskaraldiarekin, eta ekimenaren sustatzaile izango da Mutrikuko Euskaraldia taldearekin batera. Horren bestez, erantzukizunez eta eredugarritasunez jokatzeko konpromisoa hartzen du. Mutrikuko udalak entitate gisa Euskaraldian izena emango du, horretarako, izena eman du, dagoeneko, horretarako beharrezko ariguneak identifikatuz eta bultzatuz, eta udalbatza bera ere arigune gisa identifikatuz. Udalkide, herritar
eta herriko eragilei dei egiten die urtean zehar izango diren prestaketa lanetan parte har dezaten eta bere garaian ahobizi eta belarri prest izan daitezen eta ariguneetan parte har dezaten. Ordezkari politikoen egiteko nagusia izango da Euskaraldiaren esparruaren baitan eta bereziki udalean eta udalaren ardurapeko entitateetan ekimena zabaltzea. Horren bestez, ekimen honetan ahalik eta arigune gehien eta ahobizi eta belarri prest gehien aktibatzeko urratsak emango dituzte. Arduradun politikoak izan, naiz langileak izan. Eta azkenik, Mutrikuko udalak neurriak hartuko ditu hizkuntza praktika horiek posible izateko eta praktika horiei etorkizunean eutsi ahal izateko. Hau, biztandanez eta Euskal Herri osorako plantamendu batetik datorrenez, oso modu zabalian da idatzitza do, nik uste danok pentsatzen duguna, ezta? Guk urte guztian jarduten dugu hau bizi edo belarri prest eta urte guztian gea arigune, eta bere garaixan inoiz, komentatu izan den bezala, aber Euskaraldia guretzako ere bazan, jakina guretzako ere badala, eta konturatu behar gu gehala jende askorentzat eredu. Eta horrean, eredu izate horretan, nik uste gure arduri izan behar dela, oain artean bezala jarraitzia, hobetzeko dakauna hobetuta, baina dagoeneko udal batzau horren isla da, bai maixa osatzen dugunok, bai idazkaritza lanak etxen ditxun funtzionaixuak, hau da, euskeraz funtzionatzen dugu eguneko unian esango nuke, eta alde horretatikan, nik uste gure konpromisua izan behar dela bide horretatik segitzi, ezta? Eta, esango, gure suertia ez daken herrixientzako eredu izatea. Oso urretira ez da joan bihar, udal batzetan euskera utzez funtzionatzeko moduik oaindekan ez dakain batok itxan. Horrean jende horrentzako nolabait gugea eredu eta guk erakusten dugu posible dela eta alde horretatik guk ordezkatzen ditugun alderdixai ere iruditzen zat eskatu hartzakoela bide horretatik segitzeko, ezta? Eta gure erakunde nagusiak, herriko erakunde nagusiak bintzate hizkuntza kontuetan eusteko hori esan da, alderdi politikoak aipatu ditudanez eta mai hau aipatu dudanez baitxare, nahi dut gogoratu behar detelako udal langile guztiekin. Eta iruditzen zat, langile mailan ere eredugarri gehala atrebitzen nahi esatea, euskera dalako berezko gure funtzionatzeko hizkuntza, naiz eta arlo batzuetan da eremu batzuetan erderiak presentzia geixo dakan, askotan kanpoko erakundiekin eta lan egin behar izaten degulako, eta horrek ere bere zeak sortze itxulako. Iruditzen zat, alde horretatik eredugarritasuna mai hontatik, baino etxe hontatik ematen dugula. Orduan, Euskaraldia geure bageala. Barkatu, baina nire gaixa ere bada pixkate emozional nahi. Ja, bueno, Xabin gaixa ere bada, eta Inigon ere bai. Hori da. Bai, bueno, bat bai irakurritxakoakin, bai hemengo eskakizunakin, eta esan dezunakin bai Joseba, guztiz bat etxen dau. Geuk ere, izen emateko gonbidapena luzatu dugu geure WhatsApp taldietan, alderdi barruan eta bar, eta hor danok prest da martxan. Eta esan dezu nahi zehose gehitziarren, eta arrazoi dena nagazu. Guztu erte privilegio handi batzu geha, Mutrikun gure egunerokoa neurria handi baten danok euskeraz etxen dugu, gehixen behintzat, udal hontan dudagabe. Eta igual, kontzientzia pixkat igual geixo biharko genduk igual Mutrikutik kanpoa. Behin Mutrikutik gertatzeunean, ja Donostia alde juten baga, Bilbo aldea, Gasteiz aldea, inguruta, askotan lehenengo hitz hori, ez? Hemendik gertatzen lehenengo hitz hori. Askotan niri paso bizentzen, ez da? Denda batea sartu eta lehenengo hitz erderaz.
Horrek ekartzeu, hortik aurrerako dana, erdera izatea. Eta lehenengo hitz hori alderantziz baldin bat, euskaraz baldin bat, horrek aldau etxen dugu hizkuntzia eta euskaldundu etxen dugu. Orduan, igual, gure kasuan mutrikun bizigan ez da guk hemen suerte eudakonez, mutrikutik baino, mutriku barro baino, igual, mutrikutik kanpo. Kontzientzetu behar geha, bolako, hau da detaile bat, bolako asko ongo dira, baina, pixkat, danok bidea hartu. Euskeriak danon biara da aurretxeko. Eta mozio adierazpen horrekin bat etxen dugu guztiz. Bai, guk ere mozioarekin eta esandakoarekin eta oina azaldu denarekin bai bat egiten dugu. Hau bizi eta belarri presten esfortzuak eta implikazioa eskergarria da, ja urtez urte. Eta bai, epatu ez du, motriko gerria zentzu hortan, eredugarriak ea. Nik igual, etortzen zaidan hitza burua da naturaltasuna, hemen euskara etxen da naturaltasuna handiz. Eta, nik etorri nahien herritxekan, bai eitzen da, bai egiten du jende batzuk, baina asko ibar baten, ez da hain erreza, horlako erreztasunez murgiltzea. Beraz, eredugarritasuna, bai, eredugarritasuna gauz bat zabaltzeko, apunte bat gehitzekotan izango zen, dudai gabe, euskara ikasteko esfortzuak, euskara ikasi eta erabiltzeko esfortzuak itzen duen jendea, benetan da, txalogarrixa. Egongo da bai, beste jende bat, ezintasun bat, momentuzko ezintasun bat euki dezakena, edo beste arrazoi mordo bat, eta honen aurrean guk eskatuko genuke, empatia pizkat, bestearen tokizan ipintzea, eta azkenian, bai, Xabierrek esan du, lehenengo hitza euskeraz egitea, baina, ezintasun baten aurrian, empatia, eta azkenien komunikazioa bermatu eta aldarrikatzeko. Hau da, guzti hau txalotua, baina, bintzat hori nahiko gomentu gehitu, eta beste gabe. Erki. Beste bat ematek, zuzen nahi badu zen, gogua bai bine, nahi hasiko, kinu bat engoet. Aste honetan, Barakaldoko udal euskaltegixak 40 urte bete ditu, eta Barakaldo baten, gaur egun, nik ide izan nintzeneko euskaltegixan, 1300 ikasle daka. 1300 ikasle zentro baten. Gela desplazatuak ere baditu, Eta orduan, nian honitzen ondala 21 urte, eta 21 urte beranduago, nik lanuan 900 piko, isa 1000 ikasli izaten zian orduan, eta ez dio utzi, egoeriai, enda hasi. Orduan, Barakaldo bezalako inguru baten, euskara ikasten duan jendia geotak geixu izati ere, nik uste berri posgarrixea dela. Eta hango batzuk esan zien bezala, zuek erratza dakazue, Inigok esan duena. Eta hala da. Hemen meritsua eta guk bakau, eusten deulako, eta guri eusten diseulako, baina benetako meritsua daka 1300 lagun horrek gurean aurreatzeko ematen deuen pauso hori emateuelako ez da. Eta horren, Barakaldoa juten bazate, lehenengo hitza, Xabik esan duen bezala, euskera zen. Seguru, eurak ere eskartuko dugu eta. Erki, beraz, adierazpenaren aldeko oskak. Erki, gaurko udal batzoko puntuekin amaitzeko, erregu galderak, Inigo, Xabi. Bakarra. Alkatik aipatu dugu mozioen kontua eta gaula lantxo bat egitea aurrean pizka eta aurrez aurre... Mozioa aurreko hileko? Ez, barkatu. Mozioaren inguruko, adierazpen inguruko debate hortan. Horren ingurun. Horrekin batea, nahiko genuke aipatu dakaula danok lantxo bat egiteko udala webguniakin. Egin behar dugu esfortzu bat alden eta dokumentazio gehien bertan. Egin dugu izketan, batzordietan egin dugu honi buruz izketan, eta saiakera horrekin batean mozioak aipatu izunez, webgune saiatu behar gara denan ratian, esfortzu ondixa da. Ez da bakarrik esfortzu teknikoa da, esfortzu giza baliabideak eskatzen duen esfortzu bat da,
baina hori dokumentazioa alden gehien txertatzia bertan, eta edozein herritar udalan guztiak jakin dezala. Hori bat. Erki, ohikua espadere, Zazpitxerritako Urriko udalbatza amaitxutzat emango deu, baina aurretikan, bai nahi detela esan, aurre hori komentatu gendun, udal gobernutik edo hasi gaia aurrekontuaren lanketan, eta ja aurki hasiko zakun azaro hontan, gustauko zakun horren lanketa intensifikatzia nola baitza. Gure aurre lanak eta etxen gabiz, eta zeuekin ja lehenengo batzarretan lehenengo batzarretan, zazpi batzarrengo deulako, baina, bintzate lehenengo batzar bat nahi dugu egin, hasiako planteamendu bat etxiko eta martxan ipintzeko. Azkenian, datorren urtia, dano dakigunez, hauteskunde urtia ere izango da, eta horrean aurrekontuak ja legez, abenduaren 31ako onartuta egon behar baldin badia ere beti, aurreten ere pixkate arrazoi handixo badakau, ez? Horren, lanketa horrekin hasiko gehala, eta zeuen aldetik ere, hori lantzen hasten bazate, edo, preparatzen da, danok ere onda horretan ipintzeko, Erki, eskerrik asko eta azaruan batuko, berriz.